Berandu Erromeria 2018ko martxoan hasi zen. Inize, bi abeslearen arteko elkarrizketa bat eta gero, nebela Erromeria bat sortzea, musiko desberdinekin kontaktu ikutu duen, udakoldo gaur momentu zanak. Da, ensaiatzen hasiera, martxoa baiatzen inguruan, tarte horretan, da ekainean eukin genduen gure lehenengo kontzertua Ugoko herrikoan 2018ko ekainaren 24. Taupaka bezalako elkarteak behar beharrezkoak dira. Euskal sortzaileen artean sare bat sortzeko eta euskara eta euskal kulturak ikusgarritasun bat izateko. Normala Rigorriaga inguruan jotzen dugu, Ugao, Baldakao, Arrankudiaga, Eberien beko dugu. Da gaueko amagoeku txikitan amaitetik aurrera jotzen dugu normalean. Da segitzen garena da, giro, dantzarako giro egokia egotea, jendea pozik egotea, gau hasiz espertzea, eta gehien bat euskara kultura sustatzea euskara bestik. Pandemia dela eta jai giroa goitik bera aldatu egin da, horren kontzertuetan zer dagoen barra publikoa eta bat. Eta horrek zesan edo jai eredu berriak sortu behar ditugula orain egoera honi aurre egiteko.